Gabonetako ohiturak altzan. Gabon garaia familia eta gertuko jendearekin pasatzeko ohitura dugu. Eta hori aspaldidanik egiten da, leku askotan. Altzan ere, ohitura handia zegoen Gabonak ospatzeko. 60. hamarkadan, altzako etxe bizitza asko kanpoaldeko korridore batzuekin konektatuta zeuden. Santa Barbara eta Erroteta ingurukoen tankeran. Eta, kontatu digutenez, bizilagunek Gabon egunetan ateak irekita uzten zituzten, bizikideen etxetako Gabon kantak entzun eta bereiekin batera kantatzeko. Naiz eta bakoitza bere etxean egon. Gainera, ateak irekita zeudenez, bata bestearen etxera joan zitekeen. Gabonak zoriontzeko eta elkarrekin kontakizunak, kantak edo janaria partekatzeko. Musika tresnaren bat zuten familiek, egun horretan kalera ateratzen zuten, eta musika joz Gabonetako abestiei erritmoa jartzeko erabiltzen zuten. Musika tresnarik ez bazuten, edozerk balio zuen zarata ateratzeko. Kristalezko botila konkordunak, lapikoak eta abar. Afaldu edo azkaltzeko, egun haietan janari berezia egiten zen. Adibidez, garbantzuak. Familia askotan, aste arruntetan babarrunak edo barazkiak jaten zituzten, baina garbantzua jatea zerbait berezia zen. Gabon festetako beste janari berezi bat bakalaioa edo haragia zen. Postrerako askotan konpota bat prestatzen zen. Egun berezi hauek ospatzeko turroia jatea oso gustoko zuten, eta familia askok turroi bat erosten zuten egun horietarako. Gabonetan ere, baserriz baserri eta etxez etxe joaten ziren kantuan taldeeka elkartuz. Abestiagatik ateratako janaria edo dirua banatu behar zuten gero. Panderetarekin joaten zirenek gero pandereta pasatzen zuen dirua biltzeko. Honi Gaboneskea deitzen zitzaion eta askotan aiau gauaren zoragarria abestia abesten hasten ziren. Estatuko beste herri batzuetatik etorritako jendeak beste kanta batzuk ekarri zituzten, eta horrela, gaztelaneazko kantak ere erabiltzen ziren Gaboneskean. Honela zioen kanta batek. Esta casa es de papel, la ventana es de alambre. El amo de esta casa se está muriendo de hambre. Abesbatzak ere, Gabonetako egun berezietan auzoko kaleetan ibiltzen ziren. Kaleak musikaz betez. Hori da hainbat altzatarrek kontatu digutena. Eta zuk, Gabonak ospatzen aldituzu? Horrela bada, zer egiten duzu Gabonetan? Gabonak ospatzen ez badituzu, zer beste ospakizun edo tradizio daude zure familian?